Ostegun honetako saiorentzat hasteko, EH Bilduren lehen aipagaia Osakidetzako pertsonal politika izango da, abian diren prozesuen amaiera, eskatuko duzu hor bertan zer aldarrikatuko duzu. Bueno, lehenik eta behin, espero dutena da, legebiltzarrak behingoagatik ja, ba, bere martxa, ohiko martxa hartzea, ez, zazpi hilabete luze, damakigu legebiltzarrean, ba, ohikoa den, ba, aktibitate hori gabe, eta hori denbora gehiegi da, denbora gehiegi izan da, bueno, ba, horrelako proposamenak maigaineratzeko aukerari gabe, eta gobernuari ere kontrola ba, behar den bezala egin gabe, beraz, bueno, bere garrantzia badu ostiral eta osteguneko pleno hoiek, ezta? Eta bai, guk lehengo pleno hoietara emango duguna da gure ustez, ba, herritarren artean nagusitzen ari diren gai hoiek eramango ditugu legebiltzarrera, ez? Batetik Osakidetza eta bere personal politika eramango ditugu, uste degulako Osakidetzaren gainbera hori gelditzeko premiaz hartu behar diren neurrien artean dagoela personal politika aldatzearena, eta hor uste dugu ja pausoak eman behar direla personal kontratazio eta politika horietan, ba, ez, Osakidetzako personalak izan ditzan baldintza honak, eta bueno, pues, Osakidetzan gelditzea erabaki dezaten, funtsean hori eskatzen duguna da, urte luze hauetan erabat desegokiak izan diren politika hoien errotiko aldaketa bat. Mm-hmm. Hor baita ere etxebizitza beste aipagaietako bat izango da, prozedura azkartzea eskatuko duzue tentsio eremuen baitan, jakineko genuke hor non dagon utxunean, ze Errenterian izan bada, hor beste herrietan zergaitik ezakaso hori izango zan galdera. Bai, bueno, nik uste prozedura hoiek azkartu egin behar dira, batetik herriek berak beren lanak egin behar dituzte, eta horretarako egin behar dituzten prozedurak egin behar dituzte, horretak zentzu horretan, horretak Errenteriak aurretik eginaz azkal etxeko lanak, eta horrek aurre hartzea albidetu zuen, baina gero dago baita ere prezioen indize hoiek eta ezarri alizateko, ba, lakoako gobernutik egin behar diren lan horiek azkartu egin behar direla, eta horretarako ere ba, ezinbestekoa da, ba, diputazioek ere beharrezkoa den informazio hori helaraztea, ez? Bestela gerta daiteke, ba, horereta Errenteriak kalifikazio hori, zona tensionatuaren kalifikazio hori edukitzea, baino gero indizen referentzia hori ezarri ez izatea, eta ba, nolabait, ba, egoera horrek eskatzen dituen neurriak eta hartu ahal izatea, ez? Beraz, horregatik usten dugu prozedurak behar dula azkartzea eta behar dula martxan jarri aldik eta azkarren, ba, tensionatuak diren eremu horietan legeak albidetzen dituen neurri horiek ere hartu daitezen, ze bestela aurkitu gaitezke badilazio prozesu berri batean, ez? Eta hori ezagutu dugu 2015ko etxebizitza legearen hainbat neurri nahiko eraginkorrak izan zitezkenak ikusi dugu nola urtetan ez diren aplikatu, eta horren ondorioz ere badugu egoera oso larri bat, ez? Emergentzia habitazional egoera batean bizitzen ari gara. Beraz, uste dut beharrezkoa dela bakoitzak bere eremutik, baina batez ere lakoatik egin beharreko etxeko lan horiek eta lan horiek alik eta azkarren burutzea. Mm-hmm. Bi aipagai hauek, argi eta garbi, bai 12. legegintzaldian, bai kanpainan aipatutako kontuak badira, orduz geroztik ona aldatu dena, gobernua osatzen duten kideak dira batez ere, ez dakit garaiz egiten galdetzeko, baina espero duzu oraingoan zentzu eta elementu hauetan aldaketak egongo direla? Ba, ikusiko dugu, ez, aste honetan, pasadan astean, ze gaur astelena da, izan du ditugu sailburuen agerraldiak legebiltzarrean, eta bueno, bertan, ohikoa izaten den bezala, zenik, bueno, ja bi legislatura egin ditut bertan, eta ikusi ditut horrelakoak, ez da, bueno, ba, agertzen dituzte zeintzuk diren asmoak, zeintzuk diren aurrera begira dituzten planak, eta normalean, beti dira, beti planteatzen dira asmo onak eta planteamendu, bueno,
bakoitzak dituen planteamenduak eta jartzen da, ez? Neurri zaparra da bat hor mai gainean eta gero ikusi berda hori zertan gauzatzen den. Guk esana dugu, ez? Hemendakin bat ikusten dugula nolabait formetan, lehen onartzen ez ziren arazo batzuk onartzen dira, tartean onartzen da Osakidetzan arazo bat dugula, onartzen da etxe bizitzan arazo bat dugula, baina ikusi berko dana da hori benetan horiek bideratzeko ezinbestekok diren politiketan eman berdiren aldaketak emateko borondaterik badagoen. Eta zentzu horretan, sortzen dira nolabaiteko kezka batzuk, ez? Osakidetzaren kasuan adibidez, ikusten da nolabait onartzen dela, arazo bat badagola, ez? Baino arazo hori gehiago binkulatzen da nolabait esateko garaiko arazoekin, nolabait pandemia bat pasa izanarekin, edo zearekin, ez? Edo gizartearen zartzearekin, baino ez da auziaren muinera juten, ez? Eta nolabait ekiden egiten da onartzea, hemen hartu direla erabaki politiko batzuk eta egin direla autu politiko batzuk kudeaketarekin erlazionatutakoak eraman gaituztenak oraingo egoerara, egonda planifikazio falta bat, egonda kontratazio politiketan oso erabaki okerrak hartu dira, egon dira privatizazioak, egonda gobernantza eredu bat, eta hori ikusten ez baldima da bazaila da, ez? Arazoaren muinari heltzea. Orduan, hor sortzen dira kezkak eta gero sortzen dira beste kezka batzuk ikusten dugulako, estrategikoak diren beste arlo batzutan, tartean etxe bizitzaren gaian, gobernua osatzen duten alderdien artean, diferentzia handiak daudelako, ez? Eta hori ere ezagutzen dugu eta adibidez etxe bizitza gaietan, horrek eraman gaitu inpasegoera zutara, ez? Osea, beharrezkoak ziren politika horiek ez aplikatzera eta horren ondorioz ere bizi dugu dagun egoera. Beraz, ikusi egin beharko da asmo horiek nola gauzatzen diran, zertan gauzatzen diran eta noraino iristen den asmo horiek. Ostiralean ere aipatzen genuen lehen kontrol saioa egongo dela. Ezakit galderarik egingo duzu edo zerbait aurreratzarik bai? egingo ditugu galdera eta interpelazioak, guretzat nolait premiazko edo guretzako lehentasunezko diran gai horien inguruan, ez, arituko gara, bai ostegunean eta bai ostiralean, legislaturaren hasiera delako hau, ez. Eta, galdera desberdinak egongo dira, tartean adibidez, euskararen kontrako oldarraldia ere izango dugu mintzagai. Gai desberdinak, hain burura hola saiatzen nahi nintzen gogoratzen zehazki zer den itzeingo duna hori, adibidez euskararen oldarrariaren buruz hitz egingo dugu, hitz egingo dugu zaintza politika eta zaintza sistemak duen egoerari buruz, hitz egingo dugu abiadura handiko trenaz, hitz egingo dugu, nik uste dut, lehentasunezko diran gai guzti horietaz. Hor, baitare, aipatzen genuen osasungintzaren arloa eta horren baitako elementu nabarmena ere bada, osasungintzaren baitako itun hori. Hamabost eguneko epea egon zen, balantzeari elementu gehiago atxikitzeko, EH Bilduk zerrela arazi du hor? Bai, gero epe hori luzatu eginda, pixka bat, ze egia da gobernuak mai gainean jarritako hori izan duzela, beraiek diagnostiko deitu zioten, baina egia esan gehiago zen datuen azalpen bat, horretara mugatzen zen nolabait, baina importantea da, lehen esaten izun bezala, datu horien atzean dagona ondo identifikatzea eta diagnostikoak behar du kuantitatiboa izan, baina baita kualitatiboa izan, ez? Eta zentzu horretan, gu lanean ari gera diagnostiko hori nolabait diagnostiko hori gure ekarpenak egiten, egia da uste dugula Jaurlaritzak berak aurkeztu beharko lukela diagnostiko hori, baina esan bezala aurkeztutakoa oraingoz behintzat hori datuen rekopilazio hori izan da, azterketa bat egin gabe, eta gu hortan ari gera gure ekarpenak prestatzen, eta gure lantaldea horretan ari da buru belarri.
Hor baita ere aipatutako beste elementuetako bat ere helburen agerraldi horietan izan zen ba Urdaibaiko Guggenheim, hori Ibone Bengoetxea kultura sailburuak ziurtzat eman zuen proiektu aurrera doala, ez dakit EH Bildu ze iritzi dauka honen baitan eta zer egingo du. Bueno, iruitze zaiguna da aurretik ere askotan komentatu izan duguna, ez? Ba, inkognita asko daudela proiektu honen inguruan, ez dakigu ze proiektu mota dan. Komunikazio arazoak aipatzen zituen Ibone Bengoetxeak lehengoan bere agerraldian, aipatzen zuen igual ez zutela asmatu proiektua ondo azaltzen, baino egia dena da proiektu horren inguruko zalantza handiak daudela, ez dakigu ze konkretuki zerri erantzuten dion, proiektu kultural bat da, Guggenheimekoa, inguru giro ikuspegitik ze proiektu klase dau, ez da gineretzako da, ba, egin garai hauetan egin beharreztenaren adibidea handi horietako bat, ez da? Eta, bueno, ba, lehen bezala, ba, uste dut, zalantza handiak sortzen dituen proiektua dela, eta argitu gabe jarraitzen dutela zalantza horiek, ez? Eta guk desde luego horrela traslatatu genion Ibone Bengoetxeari, ez dela bakarrik komunikazioan arazo bat egondanik, bestetik dagola argitasun falta handia dagola horren inguruan, nik ez dut uste proiektua ere bere horretan ba definitua dagonik, eta bestetik ere ba entzun egin behar zaiola inguru horretan bizi den jendeari, herritar horiek adierazten duteni, eta begiratu egin behar dela benetan hau den, eta nik esango nuke ez dela momentu honetan ba inguru guzti horrek behar duen proiektua, behar duen inbertsio publikoa. Hor baita ere aipagai izan zen, Mikel Torres lan sailburuak esan zuela posible dela Euskal Autonomia Erkidegorako soldata propio bat, aste honetan ere aldarrikapenak egin dituzte hainbat sindikatuk, ELAk esaterako 1.765 euroko gutxieneko soldata aldarrikatu du, LAB sindikatuak 1.600 eurokoak. Ez dakit, jakineko genuke ea posible ote den hau, hor berez aurretiaz ere hitz egin zen duten Urkulluren exekutibarekin. Asko hitz egin du honen inguruan eta guk argi dugu posible dela, baino posible izatea zaratago beharrezkoa dela gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata bat edukitzea. Hau bada, ba denbora luzez ukatu den, ez? Errealitate horietako bat, baina bueno, nik uste dut hemen gakoa ere badala beste bat, eta da Jaurlaritzak berak izan behar duen jarrera honen inguruan, ez? Guk uste dugu posible dela eta beharrezkoa dela, baina guk uste dugu horren aurrean Jaurlaritzak izan behar duela jarrera proaktibo bat. Ez da espektadore hutsa izan behar, ez da mediadore hutsa izan behar, izan behar duela jarrera proaktibo bat, helburu politiko hori gauzatu dadin. Ni gogoratu nahi dut, ba, 2020an aurrekontuen inguruko akordioa lortu genuenean ere, akordio politikoen arteko bat hau zela, ez? Bueno, ba, gutxieneko soldata hori ezarri alizateko ba, bidea egin alizatea. Ez da egin orain arte, baina guk uste dugu beharrezkoa dela. Eta uste, zentzu horretan importantea izango dela prozesua bera ondo zaintzea, prozesu horretan eragile guztien parte hartzea bermatzea, uste, hori ere oso importantea dela, ze elkarrizketa mailan planteatu da burutzea, eta elkarrizketa mailan ez daude sindikato guztiak eta eragile guztiak eta hori ekin egin beharko zaio, baina bada beste gauza bat tarte honetan ere Jaurlaritzak egin dezakena jarrera proaktibo hori erakutsesteko, eta da bere menpeko diren kontratazioetan eta diru laguntzetan ezarri dezake gure errealitatera egokitutako gutxieneko soldata bat, eta horrekin mezu argi bat helaraziko lioke bai gizarteari eta mai merkatuari. Beraz, nik uste dut hemen gakoa izango dela Jaurlaritzak jarrera proaktibo hori izan dezala orain arte eduki ez duena. Hor posible da, galdera horrek ere zentzu berezia dauka, bai hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egiten denagatik, baina baita ere ikusita, gero aipatuko dugu ba finantzaketaren inguruko eztabaida, baina ikusita nola ba askotan ba horre Espainiar Estatuko konstituzionala errekurtsoak ikusita estatu espainolean dagoen egoera politikoa,
zentzu horretan ere, akaso ezberdinkeria bat egin nahi izanak, edo bereizpen bat egin nahi izanak ere, kanpoko otxo hoiek ere erakarriko ditu? Bueno, kanpoko otxo hoiek beti daude hor, ez? Kanpoko otxo hoiek etengabe daude hor erabaki guztiak zelatzen, baino egia dana da, bueno, egon daitekeela akordio interprofesional bat hori albidetu dezakena, eta bestetik inun ez dagoela ezarria Jaurlaritzak ba bere kontratazioetan eta bere diru laguntzak ematen dituenean horrelako neurriak hartu alizatea. Beraz, uste eta ausardiaz aritu behar dela, baino batez ere lidergoa hartu behar duela Jaurlaritzak. Uhum. Baita ere, aipagai izan zen ertzaintzaren egoera, hor bingen zupiria da sailburu berria hitz egin zuen segurtasun pertzepzioa, baina hor baita ere gardentasuna eskatu zen, ezakitze, esperantzarik bada aldaketarekin. Bueno, ia da Bingen Zubiriari tokatu zaiola nahiko delikatua den sail bat kudeatzea, eta esango nuke nahiko gainera egoera bueno, larrian ez dakit den, baino bai berezian dagoen zera badela, ez. Asko hitz egin zen segurtasun pertzepzioaz eta hitz egin zen ertzaintzak izan berduen aldaketa horren inguruan, hitz egin zuen berak aldaketa ia estetiko batzuetaz hitz egin zuen, ezta. Nik uste dut dagoeneko ukaezina dela polizia ereduarekin arazo handi badagola herri honetan, eta uste dut legislatura honetan soseguz behar den lasaitasunez, baino behar den sakontasunez ere heldu egin behar zaiola auzi honi, eta eztabaida hori eman egin behar dela, eta esango nuke gainera eztabaida hori emateak eta bestelako polizia eredu baten aldeko bidea egiteak, gertuko polizia baten gertuko poliziago bat, demokratikoa izango den polizia bat, gardena izango den polizia baterako bidea egite horrek ere lagundu dezakela hein handi batean segurtasun pertzepzio hori hobetzen. Horre berriki ere kontzertuarekiko errespetu aldarrikatu dute edabidetan Maria Txibit eta Imanol Pradalesek. Ez dakit, atentzioa deitu dizue, bueno, batetikan, elkarrekin helarazi izan agutun hori, baino agian kezkarik bada kontzertu eta kupoaren inguruan. Bueno, nik uste dut bada berria elkarrekin gutun hori sinatu izan egia da, eta uste dut, bueno, jarri diotela zauri egin baino leno tiritatxo bat, jarri diotela ba izan daiteken beldur bati, ez? Nik uste dut argi dagola zein dan bai Nafarroan eta bai hemen finantziazio eredua, eta hortan uste dut firme mantentzea komeni dela, ez dagola eztabaidarik, eta hortik abiatuta esango nuke, ba bueno, kezkak egon daitezkela, beti egon izan direlako honen inguruko ba kontrako planteamenduak, baina uste dut hori ba eztabaidatik kanpo dagoen kontu badela. Akaso puntu bitxiagoa ere bada, baina horre argudiatu dute gutun horretan erdi arotikan datorren sistema dela, baina gutunaren une ezberdinetan bakoitzak propioki oso ondo berezitu du kontzertua eta hitzarmena. Pixkat ikuspuntua bertzale batetik atentzioa ditzen duenek? Ikuspuntua bertzale batetik uste dut egin behar duguna da aurrera begira eman behar ditugun eztabaidak eman. Eta eman behar dugula, ez? Gure burujabetzaren inguruko eztabaida, ba horrelako kontuak etengabean mai gainean egon ez daitezen. Nik abertzale bezala hori espero dut. Baixotasun guzti hauekin gelditzen gara, Nerea Kortajarena, eskerrik asko goiz honetan gurean egoteagatik. Bai, zuei mila esker.